eta gehoze, ez da hortan fini. Emazteak hemen ziren, baina gizonak nun. Ordean, behala, beti oinez, lakrua kasetan, lehitu idila, bai, amos bat urte, eta artikulua aferte bat, kurri delektor. Eta sartzen zuen, gizon bat, paiseko omen zena, eta erakasle omen zen, berakar hartzartzen zuen, eta je suis scandalisé qu'au Pays Basque, eh bien, les femmes sont en bas, et les hommes dominent la tribune. Voilà, la domination, une société encore qui n'a pas bien évolué, tout ça, sekulako artikulia. Eta, bon, nire gure, behauzko iskiatu gara postia. Azken ez nuen egin. Beste batzuk egin zuten Roger egin zuen, Roger Iriartek, beste batzuk ere behar, beste batzuk egin zuten, batek berak ere ez duen arazonik eman, egiazko arazonik, malauroski. Eta arrunt gioztik, mea kulpa egin dut, zendako nien iskatu, erran behar zen, biziki simplea zela. Ez zela batek ondatu behar, usaien kondatzen den bezala, gainekoa gorago, erran eta haundiago, eta beherekoa apalago, ez zela bate huri. Historiek esplikatzen zituen gauzak, eta gauzak aixe ederrago zirela, emaztea zela, ohorezko lekuan. Beherian, ohorezko lekua. Eta teatruan nunda ohorezko lekua, al orkestra. Beherian. Eopulaia les étudiants. Hala da. Beherian da horrezko lekia. Eta fortxean, eta lehengo erregimen, erregen demoran, herriko gizonak jartzen ziren, maztera entzinean, antxe. Bakarrikek. Zomait herritan, beste azuz, nintzasun formazione, lehen garri entziren. Anizerekotan, paperra badira, herriko gizonak, bakarrikek, maztera entzinen, lehen lerroan jartzen ziren. Eta guai, dolia, hora jartzen da. Eta lehen beti negala zen, gizonak goiti. Ordean, gizonak ez baitute emazteen simbolika karga. Lasar simbolik, nahi oso. Ez duten emaztutena. Emazte zuten hor behar izan. Eta gizonak zarri dira goiti. Goiti zazte, sartuko zizte, gaina hortan numait. Galeriek egin ditugu. Kurzen da, aderantziz dela, nahi oso. Ohorezko lekia hemen da. Eta esan. Eta hori erran beharra da. Eta emazteari berzako belekua eman, beleku ikarari edarra da. Eta zinez emaztearen lekia, hau da. Orduan, hori guziak galdu dira, guti behazki gero kanpoan, zelaik, kanpoan, gehiago, joetan ziren mesatilanda, joetan ziren emazteak toitz egitea, otoitz bat egiten zuten mesatilanda, beti, lehengo jendek, mesatilanda, mesanostilanda, joetan ziren tombara. Erizan igurien zelaik, eta otoitza egiten zen, ez bakarrik eta etxekenderiak, gizon senarrak eta zomait aldez aurrek eba, egiten zuten, baina beti otoitz hori egiten zen. Erna ebita, lotura beti atxikitzen zela, hilen eta bizien artekoa, eta lotura Elizain eta Hilarrien artekoa. Eta, beste gauza dara nedut halare, eta enetako enelzat importantzia duena. Eta kanpuan, ehortzen zirelarik, zerren ezpaitziren denak sartzen hala Elizaren barnean. Kanpon ehortzen ziren, beraz bat ziren. Eta ez ziren, eta lehenik Elizan sartzen hasi ziren, apesak. Lehenak izan ziren. Zeren gauza diaken behar da, erromatik, noiz nahi bat ziren, disiduak, ez da haizu Elizan ehorztea. Hasia bedienak, hasia bedien, bakarrik apesak. Jauna, jaureiko jauna, tomar zuen. Gero, bienfetor publik edo, susra emiten zuen Elizan arginatzeko, berba Eliza laundu zuena, hain Tomas hartu zen, hain maztia, eta hain aurrak, eta emeki, mendiak iraun zuen, mendetan emeki sartzea Elizetan. Azkenien denako izan zen, Eliza izan da, beti kontra, horren kontra. Egin da lan, ezak ez horrelako laderiarik, denbora eta.